Kaixo, ongi etorria, kanguru olinpiadako problema errexenak egingo ditugu. Eta lehenengoak honela dio. Diagramak zati bat ezabatuta duten lerro horizontal eta vertikalen multzo bat erakusten du. Horrela da, daude vertikalak eta horizontalak. Hauetako zein izan liteke falta den zatia? Hasiko gara adibidez horrela marrazten. Goitik behera zenbat daude? 1, 2, 3. Horrelako 3, hau ez da, 2 ditulako, eta begiratu, hau izan daiteke, hemen ez, 3ak elkartuta delako, horren hau ere ez, geritzezkigu 3 hauek. Eta horizontalki, 1, 2, 3, 3ak distantzi berdinera, honek 2 ditu ez da, ez ditu distantzi berdinera, horren gelditzezeguna bakarrik da, E. Bigarrena irakurriko dugu. Ondoko formetatik, zein ezin da 2 trapezioetan banatu lerro zuzen bakar batez. Horren, erabili behar da, lerro zuzen bakar bat bakarra, eta lortu behar ditugu 2 trapezio. Hasiko behar bada errexena, ez da, hau izan daiteke, ez da. Dikite bol goiti bera, baditut 2 trapezio. Hemen ere bai ez da, adibidez horreiten badut, baditut 2 trapezio. Hemen, baita ere ez da, begira, modu desberdina daude, hau da bat trapezio bat eta beste trapezio bat. Eta hau, hau bezala ez da, egiten badut, baditut 2 trapezio, baina hau, ezinko genuke egin, zehazten badin bagia horrela egiten, ateatzen dira 2 triangelu. Eta egiten badugu horrela, jarriko dut gorriz ikusteko, lortuko nuke trapezio bat, baina bestea triangelua da. Orduan, ezin dena egin, zein ezin da egin, hau da galdera, ezin da egin, hau da, A, ezin da egin. 3. 2 zulo dituen zirkulo beltz bat, erloju baten esferaren gainean jartzen da, irudian ikusten den bezala. Horren, hemen dugu erlojua, jartzen dugu esfera hau gainean, eta 2 zulo beltz ditu. Zirkulo beltza bere erdigunaren inguruan biratzen da, zuloetako batean 8 agertuz. Horren, hauetako batean agertuko litzateke 8. Zein 2 zenbaki ikus daitezke beste zuloan? Hori nola egin dezakegu, adibidez. Hemen agertzen bada 8, hemen ze izango litzateke. Edo alderantziz, hemen 8 baldin bada, hemen zehatako litzateke, 2 aukera izango genituzke. Horren, 8 ikusten bada, zein 2 zenbaki ikus daitezke, egin dezakegu era hontara. 1 ikusten bada, zein ikusten da? 1, 2, 3, laugarrena, ez da? Horren, hemen joaten bagia, 1, 2, 3, hau izango litzateke ikusiko litzatekena. Eta bestea, 1, 2, 3, hau izango litzateke bestea. 8 agertzen bada, ikusi daitezke. Edo 12, edo 4. Kaso honetan, A izango litzateke. Laugarrena, Mariak zenbaki bat idatzi nahi du irudian agertzen den erronboaren erpin eta alde bakoitzean. Horren, hau dira aldeak eta hau dira erpinak. Alde bakoitzeko 2 erpinetako zenbakien batura alde horretan idatzitako zenbakiaren berdina izatea nahi du. Horrek esan nahi du, alde bakoitzeko 2 erpinetako zenbakien batura, da, 2 hauen batura, izan behar du alde horretan idatzitako zenbakiaren berdina. Horren, hemen jartzen dugu horren batura. 2 hauek batuta 9, 2 hauek batuta 13. Eta 2 hauek batuta zenbat izango litzateke, hori da galdetuko duna, seguraski. Zein zenbaki idatziko du galdera ikurraren ordez? Problema bat egiteko bide desberdinak daude. Nik 2 jorratuko ditut. Lehenengo egingo dut algebrarekin. Adibidez, hau baldin bada A, B, C eta D, esango dugu A gehi B dela 9, B gehi C dela 13, A eta D dela 8, eta falta zaigu D eta C, 2 horiek batutzea, ezta? Ego dut hau, ezkerreko atalak batu eta eskubiko atalak batu. Batutzen baditugu hauek, izango dugu A, B, C, D. Eta kentzen baditugu A eta B, zerrekin gerituko gea? C eta D-rekin. Ikusi nola ingo dugu.
Batu zitut ezkerreko atala, gehi zezegu, A, gehi B, gehi C, gehi D. Eta hori zenbat da? 13 gehi 8, 21. Nik orain, hau kentzen badiot, A eta B ezkerretik eta eskubitik 9, ze gelditzen zait? Hau kentzen ditut, C eta D, eta eskubiko atalean 21, ken 9 dira 12. Horrek esan nahi du, bi hauek batuta, izango litzatekeela 12, B erantzun zuzena. Beste modua egiteko, izan daiteke adibidez. Guazen pentsatzen jartzen dudala, 4, probatu egiten dut. Hau badin bada 4, hau zer da? Derrigorrez 4. Eta hau badin bada 4, hau zer da? 5 izateko 9. Eta honek 13 izateko, eta hau badin bada 5, zenbat falta zaizkio? 8, beraz, 4 gehi 8, 12. Hori izango litzateke beste modu bat egiteko. Bideo honen azken problema. 5. Kristinak paper horri garden bat du, lerro batzuk markatuta dituena. Hemen ditu markatuta lerroak. Tolestu egiten du puntuetako lerroan zehar, hemendik. Tolesten. Zer ikusiko duzu orain? Zer gertatzen da? Gardena baldin bada, transparentea da, kristala bezala, marrak bakarrik ikusiko ditugu, beste ezer gehiago ez. Horrek esan nahi du. Goazen ikustea, hau nora joango den. Tolesten bada, autoriko da honea, baina marrontatik gertu simetrikoa izango da. Honen simetria hau izango litzateke. Eta honen simetrikoa urrutiago ez da, hau da urrutiago dago, hau ere bai urrutiago, horrela. Hemen marra luzea da, horrengo dugu luze-luzea. Eta hau urruti dago, hemen ere urruti egin behar dugu. Uste duzu, ez da, distantzia handita jarri behar dugu. Hau gertu dago, hau ere gertu jarriko dugu, eta hau distantzi luzea. Orain ikusi behar dugu, 569 zein den, hau ez da. Erantzun zuzena, ze izango litzateke. Eta horrela bukatzen ditugu, 3. mailako problema erresak. Bideoa lagungarria izan zaizulakoan, beste bat arte. Agur!